Baltasar el patinete. Bueno, nik esan nula jarretuko bloga egiten, baina segurazki urte azteko urte berrien blog batek ingot. Izango gara nire gabonen laburpena, así que, también azteka, no parar de grabar lagun. Eta gaurko gunen, ohituretan bezala, beste agaz. Bakizuen ere gabonetako espiritua ipurtzu bat daula. Baina, bueno, gauza tradizionalekin fidel mantentzen ez. Ja, orduan izan dadila bat gezki ateratzena eta beste egun. Hau txuri beltzen dijoa. Venga, onden gozula. Txut. Baina eskoa botxut. Ya está, ondo. Aberukara, aberukara. Ondo. Harri baina eskua bihotzeko ez. Eke berri hasi. Nio, hoi dekoi. Epa. Hortxe. Epa!
Bueno, ba, porren, etxetik atatzen ez, ba, ez, gizun baitatean naiz. Atzo, egun guztiatxun pasan nun, porkero balgo. Eta, hoxe, oain garaztekin gatu naiz. Goazela, in the car, brun, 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 garbero uste desan itela. Nontzakit, zozin beu, dendan baten, así que, horta guaz. Así que, hoxe. Garbera bidon goaz. Temazonekin. Copyrighta saltatu zoi? Bai. Igual du. Hau da carpool karaoke, Bai. Gogora bizentoa, nahi nuke gauzatzea, kantua bukatzea. Ezagutu zenuen zuen dira, etengabe zu jauzkia, instaltzen doa orain. Azkeran corazoi lotzen, Arabiaren gozera, brilla motoren azkena. Garaziztik, bueno, ja garberan gaude, bale? Dao, denda guztik daude ondo, bale? Osea, guztak genuen olentzero no parik eta, ba, olentzero eko zala, ba, olentzero eta marido mingien goziala hemen pixkat lanak egiten, baina ez. Jotake. Baina ondo egotea. Baina daukola bat, nun dago, garazi? Pandoran. Zenbat menin duen Pandorak. Una vida de rico. Wow. Bueno, baina, Tolosan gaude. Zuzartza torrea. Bueno, setup honekin nator. Erakustea gauzatxo bat. Ui! Spoiler txiki bat. Bueno. Garazik non ez da, garazik erosiziten gauzatxo bat dala. San Silvestreko dortxala. 259 naiz. Así que, zenbaki honekin, atako naiz San Silvestren. Eta aparte, mate zioen kamiseta bat, hemen ikustezue. A ber, samaniego horixe. Nire eskolan, nire ikastetxean, nire institutuan, nire dena izan da, batxiller, osea, atxatxetikan batxiller bi arte, hemen ikasienik. Así que, hoxe, behar kantola duta. Txikitan eta bentzan. Eta bain, baldutan. Hello! Bueno, beste egon bat, kotxetan beritze. A ber, zeba ikustea hola. Eta noa goaz? Bilboa goaz, goaz? Kontxeio kantoratako pizkunde ekitaldea. Baina, karo, dia, guztiko... 12:30 paseak. 11:30 jaman. 12 ordu bat amantzatxin. Ez da maikak. Eta... Ai, ez hemenik kasi bestaldeak agoaz. Eta goaz, bazkaltzea, importante. Ai, erritea. Ikusti duzen Ibai erbelarrik? matxikoaz? Ama egia da. Ikusti duzen erbelarrik? Vale, azteatzen zen etxea, adjunto foto. Garazekin nuen klipen 3 bideretako nuzkan. Eta etxen grabatu nuen klipen 2 nuzkan. Bida ez? Hemengo afotetzeiten. Eta hor daukat hemengo txikia, eta erosi behitut hemengo bi hondik. Espero eten den bat egin ikitzea. Errezatu ingot. Bueno, ba, listo, ja Bilbon. Aparkatu deu, nun? Miribilan, azpin. Justo parkinen esan deu, jazta. Osea, kriston buelta pila eman ditzeu, eta esan deu, bidea, menuzte deu, eta por culo. Patuko deu. Bueno, ja, bazkaltzeko tokin gaude, gero erakutsiko izuet bazkaria, baina importantena. Belarritako gero estea lortuet. Así que jarri ditut. No tenemos chicos. Listo! Ja joan ez berez da biluzio sentitzen izan. Zure arrautza lertuta da. Jo. Bueno, listo, bazkaldutan ere belarritako berrikin. Oh yeah! Horreagoa zekitaldia. Laura eta Arantxazio. Kafetxo bat hartzera etorri behar da.
Bidea Bilbo Zapalditxe. Bueno, sartu geha, atetik ondo sartu gainoen biatu ordu, 22 atea, eta karo sartu geha, 36, orduan. Bueno, bilatzen egea. Bueno, aurkitu du batea ekipo ya está bengo de, lehenengo filan. Literalmente handik sartu geha garazti, osea, beste potati sartu geha. Ze handik, Bueno. handikan sartu gara. Temazo. Bueno, bai, bida nengo den, lehenengo filan, oso ondo. Bida. Epa, hemen lehenengo fila, pum. Apto para Hortxe. chiquitinas. Ai, txen. Molestatuko. Txen. Hortxe. Bida, zemat. Opa. A ver. Ui, ez ikusten, txen. Ai, ez ikusten, a ver. Oain. Bida. Opa. Bueno, ya betetzen hasia. Berriak garen gu, gurea nahi dugu. Biztanleriaren proportzioan hiztunak galtzen ari da oraindik euskara. Nafarroan 10 ikasletik 6 ez du euskararekin harremanik. Euskal Autonomia Erkidegoan erabilera apaltzen ari da eremu euskaldunenetan. Eta kalea, ditzeko esan behar zaio, handeren bati, eta norberarekin bizitadia eskatu behar zaio. Zeure buruarekin bestela, mintzatuko zara, mereziote. Bakarrik egoteak edo amele, bakarrik egoteko mereziote. Bakarrik egoteak edo amele, bakarrik egoteko. Nabizu baekan, oso gurria, oso txurria, herriak euskarari bai. Neuren gabia bakarretan, neure umeak neurezen, nagudonetan gabetan txinparlaganetan, neure umeak neurezai. Zukoan loreko saia dute eta herrien karima. Baina, pizkunde honetan, txinparta guztiak dira beharrezkoak. Su txiki bakoitza, su txiki guztiak. Oholtza guztiak dira beharrezkoak. Emanaldi bakoitza, emanaldi guztiak. Lantalde guztiak dira beharrezkoak. Konspirazio bakoitza, konspirazio guztiak. Orain iratz hartuz, lapurtu nahi diguten, ertz oro gutartuz. Benetan eratorki, pozarraietatik, ala ezoten amik, eurea zenik. Bizia, euskera gasua. Ez dela aski, esker eskubi gaizki esaka jardutea. Laguntzen ez digutelako eta dirurik ez dagolako eta. Eta auspotzeko. Elkarguneak euskaltzaletasuna adierazteko eta bizitzeko. Beraz, berriro ere, eskerrik asko. Eskerrik asko! Kaixo. Ui, gara zitzea gartzen. Kaixo. Bueno, ya. Etxeagoaz. Tardatu literalmente ordu erdi parkinetik atatzen. Hola, kotxe izereta denen du. Osa, apasko bat. 0 por hora. Baina, bueno, listo. Ya está. Oso guai ekitaldia. Mezuk argik. Hala, honetzeet ikusten. Venga, barra, bia. Jarri hola, beti gora. Bueno, hau naiz ni. Asustada. Hoi, superados mezukin antolatzeko eta muitzeko garaia da. Era bat, euskara iberpizkunde bat, bueno, pizkundea esan du behiek.
Eta kontzertuk super ondo baita, osea, tarte musikalak. Flako musitxo bat. Bai. Flako nire zenarra da, ez baldin bazen egiten, Gaztezuloko titularren zeon, bale? Eta, hoxe gero, parkinen aldatzen eginela, hemendikan pasaztegu, flako, eta ni, hola, ibai disimulatu. Pertsona decente batzu. Apuntu nezateko berzara nire ez, bueno, ez. Ta zeirik entzuten justo. Merezioten. Zeo ya bestu eta. Apuntito lehioa geizteko baino esan dugu. Oso ondo, keston guai onda, así que hoxe. Oain? Gorka baita. Denak eta bukaera hor Euskal Herrian Euskaraz. Eta hoxe, eta bain ja, etxea buelta. Ale. Kaixo, bueno, amazte pintak, bueno, gordo gaita marta biarro, gaita mekoten pintok egin. Bueno, gaur, nazerez, lanak nahi ziten, bestik ez, osea, etxen nago guztiak lanak iten, unikok, baina appreciation moment, ze esan dut, bizkotxo bat ingot. Nio, ze pintaukan. Eta hoxe, ez duzuela gai ikusiko, oain jarriko klip bat nola jatu zeiten, eta limoizkoa, eta bilatu ditut trukok egatzeko esponjoso, altua egatzeko, eta jugosit ez gatzeko en plan mazakote. Así que hoxe, ikusiko dugu, bueno, ikusiko zue. Eta ja bihar hogeita maika ja, osea, gaur ez da gehiago. Appreciation moment ekipo, nire bizkotxo eta esponjoso, osea, flipatu itezue, ze biguña da, osea, bida. Wow. Egunon, bueno, hogeita maika da, eta daukat orpegi bat, osea, grano bat hemen, beste grano bat hemen, bueno, en fin. Ze pasatu hogeita maikan Tolosan? Efectivamente, Samaniego horixe ikastetxeak, nire ikastetxea zanak, elkartasun krosa antolatzeu, así que, korriten joa, hainbeste mora prebatzen, gaur da. Así que hoxe ja bazkalduet, ordu bat eta bazkaldu dut, super goiztentzako, espageti batzuk, hola, indarra, karbohidratok. Eta listo. Oain dutxatu ze, errepintago egin ezin, osea, berez eta garen dutxatu bat egin dutxatu baino gunez, dutxatu oain, errepintago egin erreguzian aurrean, ez, eta gero, berez dutxatu gunez, ja, dotore jazteko. Lukina pentsatu gaukat, urteroko errepikatukot, berrikuntzak, ez dakit, pentsatuko gero. Oain importantena da, dutxatu, eta korritan nola. Bueno, ba, listo, ya jantzita, dorsaloan jarriko, porque es que, en fin, galtan batzutan dijo. Let's go. Oain dia, umek, iruterdit, eta ikustagoaz. Por cierto, ez dakit rekorridoa. Baina, bueno, nik ingotena da, seguir a la masa, ez golenengoa, eta ya está. Kaixo! Bueno, listo. Krosein da. To perfecto, hogeita 5 minutu. Denbora desente da, baina ekipo nire jo naiz, ondo pasatzea. Eta... hoxe, superarro. Inorkatuen espero, nik lortuko nunik, eta lortuet. Así que oain, berendatzea, hanka pixka deskaintzatzea. Eta ja, bizarrak endu, ez dakitze, bakitze, eta gaueko prepatu. Bueno, ba, listo. Oain bizarrak entzea. Jago nebiaz kamiseta. Txuli nire eskolakoa. Samaniego horixe. Eta ba horixe, oain bizarra moztu. Eta erabaki bat lukina. Bi lukin posible, bueno, bi kontzeptu diferente euskat, eta hartu naher nola ez dakit, gero esplikatu gaituet. Bueno, kasi nazto ikusten, baina lehengo bi urgako outfitu gala da makit. Gero erakutsiko izuet, bestela pasargatzeko jarriko izuet hemen. Así que hoxe, oain, botillo. Hogeita maikan ateatzea, bi like. Mafioso guante dia bizkate, Totalmente.
Outfit check. A ver, txoin. Ai. A ver. Horrek uste outfita ez dek uste mierda bat. A ver, hemen. Hemen ez dek usten. A ver. Txoin. Outfit check. Bueno, hau, bakiru batzuk. Eta hau, txika. Hemen a kontraluz. Hau, para asko txoranga. Nik esan nuen, ja parranda gutxi jarri betut blogetan ez dakitze. Euro terdi, inauteritako alkandora bat nire izeba kustomizatuta, eta... Osea, normaletzea izue, -3 gradu. Osea, vale ya. Vale ya. No, bueno. Iteu, otzua, -3 gradu. Osea, en fin. Dutxatzea, eta guen kontatzea izuet. Zein behar duz, gaur, errege bezpera. Bueno, gaur da errege bezpera, eta dukagu da berrikok, bazkaria, esiko bengoaz, konprakitea, aferikok. Ba, listo, ja, konprak inditeu, guen etxatore naiz. Goxo garran ez ekizto, notziteu, osea, maximak 0 gradu. En fin. Eta, ba, listo, oen bazkaltzea. Bizkotxo bat indet. Eta, hoxe. Bueno, ba, listo, bazkalduta eta dena. Oen ingoten da bizarra moztu, eta txukun jarri ze. Errain gaur bat ikusten joa. Eta gero... Oteio... Tiri. Bueno, ba, listo, dutxota eta dena. Ez dakit ikusiko, baina, bueno, 0 gradu. Errain kabalgat ikustea.
Baltasar el patinete! Bida elurra idu ekipo. Normal, temperatura gokin. Bueno, ez dela esan. Kabalgata gero afaltza jungea dutela ez dela batu. Eta baina parratzen gaude. Oain bai aidula elurra atu. Gauza bat, loko aidu elurra, A ver, nahore, lehen guztagin kasi nahi duela blogen. Zer esan behar zu? Bost gazo esateko, ez? Hoi esan behar nahi zu? Vale. Bueno, ez dakit, a ver. Ez da oikoa, baina Tolosan elurra idure, bai. Osea, hoi bastante esangarria, ez? Bai. Tolosan elurra itea bastante esangarria. Antzaukau, zezete Jendeak esateu bai ez eta jendeak ez ez. Neskak esateu bastante antzadak, kaula, a ver. Mundu guztiak esateu. Hola, nahi elurra idulako, Osea, guau, dena elurtuta, que fort. Bida, dena elurtuta. Ama, zer dau? Tu goza bat, ez neta normale beli, bida. Patinatu iteit, osea. Zer dau, ez egitela normale beli, osea. Bida, Osea, flipatzen nahi naiz. Que fort dena txori elurtuta. Patinaje sobre hielo nahi ziten, osea, aldapa hau igotzeko, tagatuk ditut ordu. Egunon, bueno, baina, erregeguna eta tokatzea rutina vuelta Bilboa. Hemen txegoaz, nire doia hor bi maleta, zakitze. Agoaz, ala. Bilboa, que pereza. Ba, listo ya, Bilbon, gauza guztik hemen. Oain, oia montatu eta dena, eta lasaion, etxe pixkat beratu zeki estonatzazion. Eta listo gero, kontatzaizkizu gauzatxok. Bueno, ba, listo, ya está, ya pijama jantzita, gauzak txukun jateta beretokin. Hemen agurtzet urteko lehenengo bloga. Eskerrik asko gablognak ikusten eituz nieten guztiri. Jende asko kaldetuit gamartan, jazo de gablon gehiago. Ez, gablognak bukatu zean 24 esan bezala. Eta berrize martxa astea, asteazkenetan bloga da nostetan, asteazkenetan bloga egokot. Eta egandero bideo bat. Bloga ez da formatuko bideo bat. Eta listo, betiko bostakin agurtzen naiz, like eman, arpidetu, kanpai aktibatu, iruzkindu, eta partekatu. Eta ikusiko gea, urrengo bideoan. Eskerrik asko denoi, hobenak zate!